Kaixo, gaur posta bat egingo dugu. Gaur egingo ditugu sagarra eta laranja magdalenak. Hemen daukagu irina integrala, barrotako dugu, azukrea, legami kimikoa, naranja zala, naranja zukua, ekilore olioa eta nahastuko dugu. Eta gero azkenik daukagu hor soja esnea eta pixka gehituko dugu. Dena ez. Masa fina lortu arte. Hola, ikusi dugu. Ja masa kremotxoa dago, holaxe ondo dago. Agarraztu ditu. Kasu honetan reineta sagarra da. Izan daiteke Granny Smith, Golden, zure gustukoa. Bale, hau lau zatitan moztuko dugu eta laurden bakoitzarik etuko diogu bihotza. Bale, hemen ditugu lau laurdenak. Orduan, erditika moztuko dugu eta gero fina moztuko dugu. Eta gero hau masari gehituko dugu. Bale, badegu hemen osagat. Hau botako dugu, masa eta nahastuko dugu. Holaxe. Eta badegu ja masa prest moldeak betetzeko. Kontu aldiz, saiatuko gea bazterrak ez ikitzen. Zaila da. Eta ja ditugu, hemen ja moldetan eta hau labera sartuko dugu. 20 minutu, 180 gautara. Eta dituzu ja magdalenak. Azukre pixka bota dugu gainetik apaitzeko eta, bueno, hori.